gabolo zuekin egoteak. Zer da munduan gehien balio duen gauza? Pentsatzen egiten agini. Eta? Ondo pasatzie. Ez da, txarra. Ondo pasatzie. Zer da? Ondo pasatzea jate batean. Gehien balio duena. Ja, ondo pasatzea jate batean, bai. Ondo. Baina jateak bakarrik... Bere horretan ondo pasatzeko ez bada, ez du balio. Ondo pasatzea, garrantzitsua. Mutilek. Bueno, dino hierremuko. Oier, zer? Hombre, a ver, zu jate baten basoz, da kostaratzu diru asko, geroko saku guzti ja ondo pasozula esango zu fijo. Ja, baina... Kompensatzeko, ez da? Kompensatzeko, 12.000 euro kostaratzea gota submarien eixela, ez, ondo pasozula. Disimulatu. Baina, zer da garrantzitsua bizitzan, oier? Ondo pasatu benetan, €1 edo beste zer. Ondo pasatu. Ia ba. Ondo pasatzen zabiltzie? Bai, momentuz bai. Momentuz. Bueno, Xabat, ongietorri esan dugu, irakasle lanetan zabiltziela. Non, ze eskolatan? Lekitxoko institutuan. Zeren irakasle zarazu? Bueno, aurten justo ni ikasketa buru, no? Da, oiar fiki. Fiki, fisika, kimika. Bai. Oso ondo, bietatik zein nahiago? Fi edo ki? Ki. Ez fi. Fi, bale, ados. Bueno, betiko dilema hori izaten da. Zein da irakasle jatorrena, institutoko, Bera. Zer bolita, elkar seinalatuta. 3. saioa gure lagun lekaiterrentzat. Eta jabetu naiz, hasi zirela hemen, Ja. gero erdira, Ez esan, gero ez hor esan. zaudete, urrengo urratxa. €100 hasierako dirutxu egia eskuratuta, behintzat afaritxua seguru baietz. Bai. Ongietorri. Zer da garrantzitsua bizitzan, ilazki esaterako, ama alaben arteko harreman politu bat. Ba, hori oso garrantzitsua da. Zaida, Ainara, ze harreman ona daukazu, ez da? Bai. Pesatzekoa da. Horita bitzateke, ez ba, ez dugu elkar jasaten, hemen, miluzetik kanpo gero ez dugu elkar hitz egiten, eta etxeko antolakuntza nola dago, esaterako, zenbat zarete nola dago? Zuen biok etorri zarete baina? Bueno, garela hau, oza, nire senarra eta unai semea. Unai semea. Anai gaztea, Ainara? Ez. Zarragoa. Zarra, bai. Ados. Eta, berarekin ondo? Bueno, depende une. Bueno, orain, zu biziko zara... Ni Bilbon orduan, ba, gutxiko ez dago elkar. Distantziatik beti errazago, ez da? Oida. Distantziatik miluzerei ikusten da beste perspektiba batekin. Bigarren saioa duzu gurean, egonkortu zarete nolabait. Hemenik aurrera, geratzen da diru pixka bat, ez da? Hori da. Gero Ainarak Milanera joan nahi luketa. Gaur, akaso? Bai. Venga, bai. Animo, sorte hon. Gure bikote berria ezagutu behar dugu, Libete Inigo zemuz? No. Ondo, hasierak urduritasun horiek. Libe, galdetu behar dizut. Ze master egin duzun eta non zauzen lanien? Hau oso interesgarria dalako. Masterra Bartzelonan inamen igez, baina lanien amen Donostin bizina zoin, baina Bizkaitxen ator. Ikaskide, oiak. Izan ginean, hor arkatu galdera. Eta hor maite mindu zineten, klaro. Inigo. Bai? Bai ez da, apurtxu bet, oin bikote. Polita litzateke ordu erdi eskaintzea orain hau guztia azaltzeari ez hasi ginen, baina gero... Salvame. Bueno, ba, fizika, oier bakarrik ez, Libe eta Inigo fizika kontuetan. Eta kimika asko, noski, zalantzari gabe. Astrofizikan masterra dako zu Inigo, eta orain doktoretza egiten zabiltz. Doktoretza bilatzen nahi naiz. Bilatzen? Norbaitek ordaindu nahi badit doktoretza bat itagatik, mezu bat bialtzia daka. Miluzek adibidez. Zakua irabazi eta hortara Ona izango ditzateke, Bueno, zein tentzioarekin zatozte? Ba, geratzeko, bintzat beste baten edo. Bueno, saiatu ez da? Saiatu eta zeuen burua neurtu, iazte moduz. Ongietorri. Bizitzan, gauzarik onena, garrantzitsuena. Miluz, ze izango da, aztera goaz! Bezandako urrea balio du honek dena. Urrea. Zuek, gaurko erantzunak, arria, herria, erre, urrea, irria, marra. Ondo? Baina gertatzen den, badatoz galderak, denpora. Guraizen aurka garailera, paperaren aurka ordea galtzaile. Arria. Negu gorriak taldeak askotan kantatu zuen gora. Herria. Iritsi da mirri eta aur guztiei atera zaie. Irria. Tigreek eta zebrek egunero janzten dituzte alakoak. Marra. Irati filmean kobazulo barruko harriaz gain aurki daiteke. Urrea. Gogorarazten dizuegu miluzeko platoan ezin dela. Erre. Munduan dagoena denez urria baliotsua da. Irria. Bai, urrea. Greziar mitologiak dio, medusari begietara begiratuta bihurtuko zarela. Arria. Morse kodean aizkia idazteko beharko ditugu puntuta. Marra. Bai.
Xabat, elkartasuna adierazten dizut, gu hemen hippien pare mezu polita botatzen eta, baina gero, gehien balio dena urrea. Bueno, dena dela. Eskartxu dagoelako. Bai. Irria ere kontuz, Hori ba. Tresian. Eskerrak zuek barre egiten duzu, eta dotore. Segi horretan, laurogei puntu bikote. Neskak, hortxe, erantzunak geuk ematen ditugu. Orain zuek, asmatuzkero asko zobeto. Guazen zaida, denpora. Inoiz ez dakit nork jasoko nauen lurretik. Nork diori? Herria. Arriak. Kopa, espata eta txota, zein falta da? Urrea. Sentibera ez den horrek bihotzaren ordez dauka. Arria. Ez dakit hauden bidea, ez dut aurkitu jarraitzeko. Marra. Amezketa, amurrio eta badino, denek dute izendapen bera. Herria. Q eta S izkien artean saltoka dabil alfabetoaren kalejiran. R. Etxeko sagarrak aprobetxatzeko egingo ditut. Sagarrak? R. R. Itxua izango da, ez da erasarrak esan baitit ez duela begirik. Arria. Sagarrerreak, Bai. onak, Zezkin gustatzen. Ez. Horitu da, taleri asmatu, Seirekin, 60 puntu. Bete inigo hasiko gara, erantzunak ematen eta puntuak biltzen, eta ja urduritasunak entzen, hau palibe, guazen, denpora. Pirritx eta porrotxen lagun mina da. Irria. Kenketa bat egiteko marraztu beharko duzu. Marra. Markel podiumera igo da, berehala emango diote. Urrea. Lagun on bat duenak dagoeneko badu. Urrea. Antzerki honetan bertsoz egiten dute aldarria. Irria. R, da, antzeslan baten izena. Uste baino gehiago eman dit eguzkiak sudurra egin dut. R. Errepidea gurutzatzeko begiratu ongi lurreko. Marra. Seme gazteenari beti erosten diot aldizkari hau. Herria. Ez, irria. Ez da Paris, ez besterik, zu bezalakorik. Urrea. Irria. Ondo, lehen dabiziko urratxak, eta ondo emandak. Urrezko urratxak, 60 puntu, bikote. Isil izenik orain, eta Xabatek hartuko gulekua, badakizue, lekitxo, estrategia aldatzeko aukera ere badagoela, Ezkera bai. Enazu, ez ikusi nahi zaitu hor, Ba, espektakular alde izan. Beste egun ematean, akaso? Erne bikote, demora. Ia, imintzioka. Bizotza, kaka, papela, botoia, lurrina, perfumia, berakatxarrua, Ba, lurrina botateko hori katxarrua. bai, ondo, etxerako lurreina oso, ondo. Mendi bat, ermitxa bat, baselisa bat, Oso bero. landetxe bat. Lo, baserriza, mendiza, landetxe bat, agroturismo bat. Antzekoa bota gehiago. Alberge bat. Non? Mendipuntako alberge bat. Bai. Errefugio bat. Mendiko aterpea, Ados. bai. Bigarren marrazkia. Elau bat, iruki bat, medusa bat. Oso ondo. Itxasizarra, Bob Esponja. Zer hori? Nomo bat. Bai, iratxoa. Iratxoa. Hegazkin bat. Berandu, retraso bat, jauzi. Jetlaga! Ai! Xabat, oso Ondo, recuperados. Jetlaga, alako shock bat leku batetik bestera joan dakoan, askotan Segundo gertatzen da. batzuk, Lekeitiotik ondarrura joan eta, bai. Galduta, luzo zen epesta gizu. Iru, hau basoak 60. Zaida, ez, alaba joan zen, ainara joan zen, hartu lekua. Esanakoa, beti ere aldaketak egiteko aukera baitago, baina aurrekoan fin aritu zineten. Beraz, segi horretan, babikote, denbora. Eskua. Segi horre, Eskua. bai? Zea. Oi. Eskua, manikura. Ez? Zea, Lotu Ene. kontzeptuak,
eskua, erre, Zer da? labean sartu mikroondasen. Bale, labea bai, venga, zer da? Labeko eskularrua, edo, Oso ondo. labearen zako. Bigarren marrazkia. Ura, Ados. ura, olatuak. Zea, alga bat. Balsa. Ez da balsa. Ui, zer da hori. Zea, belaontzia, katamarana, jatea. Zea, portua, kaia. Ez. Gora, egan. Zea, levitazioa. Ba, levitatu, Bai, ondo. bai, oso ondo. Urkatua. Urkatua, zu, hilda. Zea, gortua. Oso ondo ari zan, zuilda da gero dirutxu erentzia. Erentzia. Oso ondo ari zan. Zu parez ari zarete, niri gogorra egin zait ikuste ama alabari. Urkatu, hil, bai. Zu, hor. Tira. Hogei, neskak, ez, bi esmatuta Berrogei. Bueno, zuen titulazioak eta errepasatu ditugu. Astrofisika eta bat eta beste tesia, doktoregoa. Imintziok zer moduz? Marrazten du. Bai, galetu. Bai, Libe, zuariko zara? Fijo, honaz. Ondo, hartu lekua ba. Eta ea, astro guztiak alineatzen diren nolabait, lau kontzeptuak asmatuta puntu sorta erra irazteko, bai? Apa, bikote demora. Tiro, argazkia, erretratua. Oso ondo, Ados Libe. eta? Erretratua, kuadroa. Zu, modeloa. Bai, baina? Non dago edo? Zer ikusten. Alatu. Marrazki bat. Arrai bada. Vale. Nemo, brankiak. Ez? Brankiak ez, espatak, eskatak. Hori bai. Bai. Ia ba. Planeatzen, erori, lurreratu. Bai. Lurreratzea, ondo. Oso ondo. Argazki, estena tokia. Ez. Estena toki bat ez da. Baina, bueno, bagu Ez dut zurbiltzen. ikusten, aldatu besteera. Bide bat, osto ostoa zeharrun matea. Tea, Ez. birrintzen naizea, perejila. Ez. Segi, nigo. Perejila, Bide oso ondo, menta... Kazuela baten... Spinakak, ziazerbak. Ziazerbak, bai. Bai. Zara berezik izalea izango antza. Ez bereziki. Ez ez da. Fotokola, urbiltzen aritu izan garelako lekutxu Buru bazan. neka. Oso ondo ibili da, Libe? Bale. Bi, berrogei, hau pazuek. Oso ondo. Polita, ariketa egin da gero, bikotea ikustea bereziki bikote harrema bauten, eh? Ai, katu. Ke mala. Ondo. Eskutua. Hortxe, eskutatuta ditugun hitzak, eta Haze belarro noba mandira. Badoier. Lagunari, animoak emateko. Ari, xandatxo. Pasa. sartuteko. Bortxe, sortuen mutilek, denpora. Europa, kontinentea. Beste bat, Asia. Beste bat, Afrika. Bai. Jatzi, Erantzi, neu, arropa, prakak, zikindu, nik, bakeroa, dala, mantala, nik, gala, paso. Bota, hartu, babarrunak, txorizoa, haizea, uzkarra, Bai. Hori, berdea, unibertsitatean, masterra, No. txandala. Txola, ostra. Txandala, baina, bai, asko jazteko... Egunero, bai. Eta hor, gauza askoren artean, atera da zikindu ere. Ba, eske egunero txandala zikindu bakizu, hori zauko, ni pintzi adibide mugak horretzetaukoz. Zabala gala zuntua. Berrogei puntu! Oso ondo!
Bueno, irakasliek zeuek, baina andereño neularreko naiz, keinu barik. Egin behar dugu bariketa, Bestela etxera, Etxera ez, baina keinu barik, asko zobeto hori delako ping-pong joko honetan hori delako egin beharrekoa. Nordue? Maira. Ama. Zaida, hartu lekua, madue alabi geratzen da, eta mentxe, eskutatu ditugun hitzak asmatzeko biak prest, denpora. Lo, Esna. jantzia, Pijama. Bai. paso. Entzun, Ikusi. belarrian, Timpanoa. zea, belarrian, Aurikularra. Bai. zarata, Soinua. ez, Gorra. lekuan, Isiltasuna. Oso ondo. zaldia, Astoa. hemengoa, Txeko... No, ez dakit. Ez dakit paso. Oso ondo, torri, zaida. Ondo bat eta bestie. Hemengoa potxoka. Bai, ez da, bai, animali asko naztu ditugu aldi berean. Baina pijama, aurikularra, isiltasuna. 60 puntu! Libekeineko zeuen txanda, nordu Maira? Nino. Inigo, hartu leku mesedez. Bortxe, txandaka, iagakoak. Eskaini eta bata besteari lortze ditugun asmatzi eskutatutako hitzak. Guazan denpora. 5, 6. jateko, Espinakak. Valentzian, Paella. paso. Frutua, Urra. mendian, Zagarra. morea, Masusta. Oso ondo. informazioa, Idali. bilatzeko, Google. Wikipedia, Entziklopedia. Oso ondo. ilargiak, Argia. eguzkia, Ordezkatu. tapatu, Oso Eklipsea. ondo. txikiagoa, Handia. paso. Ondo. Melilla, Oso ondo. Nahiko egin duzu eta. Oso ondo. Segurago erakustaldia, Proba honetan lehenbizikoz, estrenako zaritu, ez da errazena, eta oso ondo, polita astrofizikariak ikustea eklipse batekin, asmatuko te dute, baita asmatu ere, 100 puntu! Eta markagailuak. Honela geratu zaizkigu treben berben aurretik. 180 puntu lekeition. 160 legazpin. Gautegi izartea gaurnietan 200 puntu. Izaten ditugu batzutan, tribuaren berba, jolasti batzuk. Jolastiak etxekuentzat, guretzat sortzen ditugula, baina asmatzeko ez dakit nik egokienak izaten diren, adidanok errebotietara. Belarriak erne, sabela gogortu orain, hileak ondo erraztu, belarriekin hasiko gara. Xabat, denpara. Zaplastekoa, masailekoa, Belarri izkinekoa. sekretupean egindako mandatua markinan. Belarri kaka. Zaplastekoa, masailekoa, Belarri izkinekoa. sekretupean egindako mandatua markinan. Belarretakoa. Argizaria, Belarri kaka. musikarako belarri ona izan. Belarri eduki. Pazientzia ahitu agortu. Belarriak bete. Arreta ipini. Belarriak eman. Nahikoa, 50 puntu lekitxora. Zaida eta Inara, zauek abiatu bigarren taula. Zorte hon, hileekin. Jokatuko dugu, denpora. Ondo orraztutako hilea bastanen. ileztoa, Ondo orraztutako hilea bastanen. Ilearroa. Buruko hileak orraztean egiten den marra. Ilertza. Kalparra, remolinoa. Ile kirimilatua. Ondo orraztutako hilea bastanen. Ile arroa. Buruko hileak orraztean egiten den marra. Ile ertza. Kalparra, remolinoa. Ile zuzkia. Ondo orraztutako hilea bastanen. ile arroa.
Buruko hileak orrastean egiten den marra. Ile ertza. Kalparra, remolinoa. Hile gurutzea. Bai, ez dugu hile gurutzea pasatzerik izan, baina aurreko bia sartu dira. Beraz, 20 puntu bikote zuentzat. Eta hirugarren taula biatuko dugu, libe ez zegoen antzuten hasi, sabelarekin egingo dugu jolas, guazen denpora. Banketea, oturuntza. Sabel jaia. Mantenua, bizitzekoa. Sabel asegarria. Haurduna. Sabel gorria. Banketea, oturuntza. Sabel jaia. Mantenua, bizitzekoa. Sabel asegarria. Haurduna. Sabel zorroa. Txat, Banketea, oturuntza. Sabel jaia. Mantenua, bizitzekoa. Sabel asegarria. Haurduna. Sabel txitxia. Banketea, oturuntza. Sabel jaia, Mantenua, bizitzekoa. sabel asegarria. Haurduna. Sabel katigua. katigua. Katigua, hori falta egun, baina bota beharri gabe, lekeitiora beste 20 puntu errebotean. Eta lehenengo fasea maituta markagailuak onela ditugu 250 puntu lekeition, 160 legaztin gata izartea gaurnietan 220. Eta zaida Inara, legazpiarren abentura bukatu da. Bai. Bigarren saioan, ze balantze egingo dugu zaida? Ondo, bueno, hobeto egin genezaken, baina, bueno. Eta asko zokerrago ere, bai, Baita, Ondorik zarete, baita. bigarren saioan aurrera eginda esan dugu, diru pixka batera irabaztea legokela gaizki. Ainara, ez dakit Milanerako bidaia finantzatzeko beste biderik edo? Ez dakit Urkulluk beka, emate bait. Eskatu nahi diozu berari zuzenean? Bai, Urkullu mese beka. Urkullu, mese, beka, zoragarria benetan. Apo, bikote milazke! Eskerrik asko! Oraintxe, Amala legazpiarrak agurtu, eta legazpiar batek bidalitako zazpikia partekatu behar dugu, hain zuzen Izaro Urbietak helarazi baitigu, arropa denda batean topatutako kartela, eta kartelak dio saiagelak. Saiagela batera sartu, eta ez dakitzetan saia zaidezken. Ai. Oso estuak diren galtzak lotzen, adibidez, Bai. saiatu ondo geratzen zaidan, gaizki ez, saiagelak. Bueno, aldagelak dira, hor saiatu dira itzulpena egiten eta kale egin dute, baina, bueno, probatu urrengoan eta aldagelak jarri. Eskerrik asko, Legazpi, bidatze batik. Ona, Bai, saiagelak. gero betiko, ez da bino euskaraz dakin inguruen. Bai, eza? Saiagela. Non bizi gara ba? Non bizi gara. Zeretik hasiko gara. Bigarren fasera sailkatuta. Zer, oier? Berak ere esan du, ba, itzulpenak. Ez que, Ez galdetu. Ze azten bada, izketan azten bada kontuz. Libeten llego ese moduz, bigarren faseako sailkatuta. Hobeto. Ondo, ez da? Bai. Etorrita egoten delako trantze hori, ez da? A ber, pasatzen garen, oso ondo. Ba, zereginetan jarriko zaituztegu, berehala. Saiatu orain, izan da dela miluzeko platoa saiagela bat, eta jazen bat puntu lortzen ditugun. Definizioak xabat, prest? Bai. Ia bai, debora. Hitzaren bidezko adierazpenean oinarritzen den artea. Literatura. Bai, jende multzo bati dagokiona, lehiala, ez dakit. jende multzo bati, Taldea, bai, taldedia, segi, taldekeria, saiatu, saiagela. saiakeria, Kolektiboa da, tradizioaren arabera jokatzen duena. Tradizionalista, tradizioaren arabera jokatzen duena. O dago hor, aseran, O dinosaurioa, ez dakit. konbentzionala. Beharrezkoa dena, beharrezkoa, bai, baina, gau, beste modu batera, oier. Beharrezkoa, derrigorra ez dago. hau da puntu premia daukazuena. Joe, Bai, ba. Premiazkoa hori zen, Joder, txalupak zuloa izan ez gero gertatuko zaion. Ondoratu egingo da. Bueno, Oso zailake. Ez? bai. Euste bai, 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 bai. Bai, benetan. Baina, ezakit definizioen ardura duna zein den? Ez dugu ezagutzen hori? Galdetu beharko dugu. Galdetuko dugu, baina, zailtxoak, Bat, 10. Bueno, Zer. venga. Venga. Saiatu gara. Libe Inigo, bueno, zailak edo akaso beraiek eskaz xamarrak? Orain ikusiko dugu, orain argituko da.
Presta bete, lekitxarrak urduri orain, Libe, lehenbizikoa zuretzat. Demora, botoidun jantzia. Zein da? Alkandora. Bai. Erleek ez diak gordetzen duten gelaxka. Panela, Ez? panelean daude... Bai, baina hor be bat dago. Bai, ez dakit. Abaraxka, zenbait herrialdetara bidaiatzeko beharrezkoa. Pasaportea. Oso ondo. Sagarzukua. Sagardoa. Zenago. Sagarzukua, sazukua. Sazukua? Sazukua, ez? Ez da sazukua, ez. Eh, Beste modu batera, probatu. Muztioa. Arbelean idazteko balio du. Klariona. Bai, kontzertura sartzeko beharrezkoa. Sarrera. Oso ondo, hanka luzedun hegaztia. Zikoia. Ikoina, eta mendiarteko igaro bidea. Tunela. Natea. Bueno, hasi gara, txipitxapa. Puntuak biltzen bost, 50. Asko zobeto, Oier. Bueno, hemen... Banatzen ditugun puntu eta nontzati ez. Bai, Sokatira dauetan. gero, sokatira Bai, daitxoten lasai. gau. Sokatira eta. Komunismoa dau. Bide batez, Zumaiako herri eskola bejonda izuela, txalo bero bat zuentzat. Itxaron. Eta andoa indar batzuk ere bai, txalo bero bat. Oso ondo, eroglifikoak. A ver. Lehenengo badator, denpara. Maite ditut bere, Kantuak. haupa. Tu, kan, alderantziz, kantu eta ak, kantuak. Oso ondo, harin ikusizu. Bai, harinei. Gorda inarrak, Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpara. Bai, ama. Zertan ari zara? Marra handitzen, marra gor... Bero, Esantzeko? bero. Marrasten. Bai. Oso ondo. Marra handitzen doa, marra azten doa, marra azten gabiltz. Oso ondo. Oso ondo, Oier. Elkarlana. Bai, hori da. Ondo inspiratu batek, bestiek hasi, batek amaitzu, ederto. Hirugarren eroglifiko hau pasuek, denpora. Mendian ikusi dut, Vale, tximinoa. Tximi, ez. Zelan ditzen dira honek. Joder. Mono, ez. tximinoa bai. Tximinoa, tximi, Tximi baderantzuna esati. Cervantes, ez? tximi, Beku gale, ezer da? Cervantes. kesa, ez. Beku ezer da? Taula, tximi, taua, ez. Tximi, no, Mino, Cervantes. Baina ez? Tximino bat geneukan. akendu, no. Cervantesek, ez kenduta. ezi no esaten dio, orduen, ez kenduta, no kenduta, tximi. Lista bat, behien, ele kenduta, izta, tximista bat ikusi dut, mendian. Buah, txabal. Majo sufrituta, eta ondo, Irutik bi, 60 puntu. Aupa. Barekillo. Eroglifiko ekin jarraituko dugu, li beinigo aurrengo sorta zeuentzat, ondo? Oi. Erantzuteko prest, asmatzeko prest. Badator lehenengo adidanok, denpora. Erakarri egiten hau hizkuntzaren, Txito... mentak? bale? Txita mentak. Menta ez. Menta ez da. Osina da. Bestera batera. Txitasuna. Txikitasunak, Zenbat? txitasunak, Venga. bitxitasunak. Bai, Bitxitasunak. bai. Txitak, bitxita eta asunak, osinak, baina asunak bebai, bitxitasunak. Hizkuntzaren bitxitasunak arretu egiten gaitu. Oso ondo. Gimnasia neuronala egiten zuzenean. Inigo, kontzeptu guztiak lotu, hori ona, hori osasuntxoa. Ikusi. Oso ondo, bikote, bigarrena, denpora. Anisak isa topatu dut, Saguakan, Xaguakan, aira, han, bisagu, xagu... biziguan. oso ondo. Oso ondo. Bizagu, izkian, bizaguan. Eta aldaketa egiten dugu, igaitzik, bisiguan. Oso ondo. Anisak isa. Ni pixua jan, alere, Bai, Ba, ez pa. Ikusizu, arek, mugitzen, ikusten da, Anisak iza, bai. Ai, hombre. Hombre, ikusten da. Bisiguan. Hirugarren erglifikoa, denpora. Abiadura gizioan harrapatu du. Radarra, raberrin, radarra, radarrak.
Oso ondo, oso ondo. Oso ondo, Iñigo. Ra jainkoa. Ra, da, ra. Ra, da, ra. Radarrak. Oso ondo. Haze bikotea, Ondo. Oye, ondo ez, oso ondo. 80 puntu. Erne orain, Miluzeko eskua, honek anisak izik ez du, baina misterioa egundokoa, Komodinak, puntuak, jokoan, interesgarria oso, eta lehenbizikoa lekitxon topatu duten nolabait, eta bertan askatuko dute, doan saiatuko dira, han hasiko dira Xabat eta Oier, hauxe zuen esaldia, eta enuntziatua, galdera bat, kasu honetan, noiz daukazu bizarginarekin ordua. Bizar kontuak beraz. Oso ondo? Ia ba, askaitezen lanean. Nola zuen izena haseran, Spice Girls taldeak, Touch edo Wannabe. Wannabe. Touch. Libeta Inigo, nola zuen izena John Lennonek sortutako lehen taldeak, The Quiet Man edo The Quarry Man. The Quiet Man. Quiet, ez? Quarry Man. Ia ba, Xabat Oier, eskua berreskuratuta, non dute bihotza gambek, buruan edo tripan? Buruan. Eta gu jan. Ze hona, burue. Ese, askatu dugu. Aurrera ba. Zeinek sortu zuen Txupatxus markaren logoa Salvador Dalik edo Pablo Picassok? Dali, Ba, Dali. Ba, bai. Ba, venga. Picasso ya zegoen exilatu gana. Erre, askatu dugu. Laugarrena. Nola esaten diote Japonian lehertu arte jateari? Kuida ore edo bapo oshio? Cuida ore. Oso irakurrita gonda, Bapo hemen esaten da. Ka! Zeo zer... Bai, gehiago behar, oraindik ere. Lehenengo hitza, zeo zer... Bosgarrena. Zer jotzen zuen Galder Izagirrek berritxarrak taldean, baxua edo bateria? Jo, ezin da bizetatik. Bateria. Eta nola? Azegurra. Abokala, askatu duzue. Noiz daukazu bizarginarekin ordua? Xabat Oier, horixe enuntziatua. Aurrera izango dugu? Ikusi arte ez dut postuko bizarra. Bai. Bai? Askatu egin nahi duzue? Ez dut postuko bizarra. Bai. Ia ba, Bai. ozen eta argi Xabat. Euskara salbu ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Zuzena ote da? Bai, oso do! Komodina, lekeitzera! Ondo. Egunda Santi Mamina, eta bar, eta bar. Ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Egunda Oso Santi... ondo. Ni bai. neu berroi urte hori kantaten. Bai, ezta? Gabitu bizarra noraino. Bueno. Libe Inigo, zuen eskua orain, zuen esaldia. Presta bete? Bai. Enuntziatu ere baduzu zuek, noski? Salda badago, beste galdera bat. Saldarekin lotura orduan, Haupa zuek. Lehenbiziko erronda. Berriaren estilo liburuaren arabera zein hotxek adierazten du ezustea? Sast edo ast? Sast. Sast. Ele, eski askatu duzue. Bigarren erronda. Nola esaten zaio Joanaren zentzuan ontziaren ezkerraldeari ababor edo istribor? Ezkerraldea da. 3 segundo. Baborra. Ababor. Hori da, ababor. Ah, bokala. 3. Non dago Peruarri museoa? Goizuetan edo Leitzan? Leitzan. Bai. Haupa zuek, D. Askatu duzue. Urrengora salto. Zein talderena da, pizten ari da abestia, bulego, ETS. Zakit. Vale. Bulego. Ai! Eta Miluzeko eskuarena ere bai, berez? Kak. Bai. Askatu dituzue. Salda badago, saldaren bueltan, mentxe, saldi bat. Aurrera ingo dugu? Edo? Nik ez dakat.
Libe? Bale, segidu. Aurrera ba. Zein siglak adierazten du Nafarroako nazioarteko zinema jaialdia? NIFF edo NNZ? NIFF? Ai? Bokala askatu dugu. Interesgarria oso. Vale, Libe, gertu bai. zebilen lehen, bai? Bai. Askatu nahi duzu, Libe? Bai. Ia, gozen eta argin ez? Olio sopa, kikili salda, urrupedan edo klik, ikimilikili-klik. Ez da posible. Bai? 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 Bai, horixe! Oso ondo! Komodina! Libe Inigo bikan! So, orekatua, sokatirarako bidea, bueno, alde pixka bat, iritsi berriek, Erne Lekitxo, 110 puntu eta komodina zuek, gaute gizartea gaurnietan, 190 puntu eta komodina. Puntua, korik ez, baina bok dira dantzan jarriko ditugunak, sokatirara goaz. Xabat Oier, zeukin hasiko gara, komodina bitaldeak, guazen denpora. Non ospatuko da urten azken arrok jaialdia? Gasteiz. Bai? Libeti Inigo denpora. Zenbat alde berdin ditu triangelu izoztele batek? Bi, oso ondo. Xabat eta Oier denpora. Zein da Berlinale zine jaialdiko sari nagusia? Hartza, urrezkoaz. Bai, urrezko hartza. Oso ondo. Libeti Inigo denpora. Nazioarteko zein abeslari jaio zen Zanzibarren Farrok Bulsara izenarekin? Rihanna. Freddie Mercury. Zein koloretakoa da 20 euroko biletea? Urdina. Bai? Xabat, Oier, denpora. Bizkaiko zein udalerritakoa da Zuaz Eskubaloi taldea? Gernika. Barakaldo, amaitu ezara estarrau, eroriz ikasten da? Oinez. Bai? Libe Inigo denpora. Zein urtetan egingo da Artemis misioaren 2. bidaia? 2026. Lau, zer da zuretzat zure izebaren semea? Ingusua. Oso ondo. Xabat, Oier, zauen txanda denpora. Zein landare arantzadunek biziraun dezake basamortu eta klima oso lehorretan? Kaktusa. Bai? Libe, Inigo, guazen denpora. Zein hiritan banatzen dira zinemako Oscar sariak? Los Angelesen. Los Angelesen, oso ondo. Aurrera goaz, minutu eskaz, bi komodinak ere hortxe ditugu. Mutilek, denpora. Zer idatzi zuen Ana Frankek nazien gandik eskutatuta egon zen bitartean? Ana Frank. Zer? Liburua. Novela. Ez, egunkari egunerokoa. Zein hizkuntzatatik dator Alkandora hitza? Gazteleratik. Arabiera. Gaur asteazkena bada zertzen eren egun? Astelena. Bai. Ana Franken egunerokoa. Ez tasun gehiago behar genuen oski. Pena, komodina ere hortxe genuen eta... Bai, baina. Libe, Inigo, aurre hartuta nabarmen eta zuek ere komodin baten jabe, ba. Guazen bikote denpora. Nola izena du Emma Stone eta Ryan Gosling protagonista dituen musikalak? Komodina. La La Land. Xabat Oier, denpora. Nafarroko zein herritan egiten da kalabaza erraldoien azoka? Komodina. Baltierran. Kalabazak, komodin kontutan ere, agortu dira denak. Denborak izango du orain, eta erantzun zuzenek bereziki, animo. Libe Inigo, guazen denpora. Zein osagai urtzen da fondua saboiar batean? Txokolatea. Gazta, Europako zein hiritan dago Brandenburgoko atea? Berlinen. Oso ondo. Mutilek, denpora. Norena izan zan I Have a Dream edo amets bat izan dut itzaldi famatua? Luther King, Bai. Martin Luther King. Martin Luther King, oso ondo. Libe Inigoren txanda. Azken segunduak, aurretik, eutxi, denpora. Zein lurralderekin lotzen duzu Pazo izeneko etxea? Galizia. Oso ondo. Xabat Oier, denpora. Zein probintziatan zaude, zintruan igon baldin bazaude? Nafarroa. Bai. Libe Inigo, denpora. Zein kiroletan aritzen da Donato Larretxea? Oso. Aizkoran, nola izena du New Yorkeko uarte ezagunak? Manhattan. Bai. Xabat Oier, denpora. Norena dago izteko euri artean kanta? Txomin Artolaren. Goizeko euri artean.
Euria aridu, alde batera da bestera puntuak alaxe erantzan ikusi ditugu. Lekitxon, demora bukatuen erako 129 puntu. Libe Inigo, finalera 171 punturekin. Baina oso ondo, alde handiarekin. Kertzarete, sokatirara. Xabato jarzelan txunde, gaurkue? Gaur flojillo. Ez gara etorri konzentrata, hori etorri gara. Ja, bueno, beste zirekin batzutan Gaur, pentsatzen. izan zarete besterik gabe, guapoak. Hori da. Urrengo inteligentia. Urrengo pixo etorriko gara. Ia kompetituten badu. Beti bestintxe. Hori da, Albo mutile, zentzua. burro arte. Zama, egote! Libe eta Inigo, finak kurrikulumez, ipatu dugu, doktorego kontuak, astrofisika, nik esaten ere ez dakit pentsa, astrofisika, eta lehiakide astronomikoak, nolabait, sokatiran aurre hartuta, lehenbiziko egunean ez da erraza izaten hori, Leku hartu aurrera egin, eta finalera, 171 puntu, 171 euro, dagoeneko baituzu, ondo Libe. Eso ondo. Gustora hartzen dira. Bai. Jo, bazakuan ditugu naia. Zesanik ez, 14.511 eta 11 euro. Galderatxu zuentzat, Libe Inigo, animalia zaliek, zeria? Bueno, bai. Bai, zu bai, ez esan. Bueno, bestelako jolas bat proposatuko dizu finalean, baina baserrikuek, kalekumiek, zarie? Baserriko gehiago. Ondo. Bueno, badakizue, adinaren arabera, animaliei ezberdin deitzen zaiela. Adi, baietze diote, Libek eta Inigok, eremuak gaur adidanok, kumea, gaztea eta heldua. Ondoren azalduko diren izenak, abere, kumeei, gazteei edo helduei. Dagokien, asmatu beharko duzu, Baserriko abereekin egingo dugu jolas, eta esandakoa, jaio berritan, gaztetan edo heldutan deitzen zaien horrela, asmatu behar. Hau pasuek, 1 segundo, denpora. Beoka, zer da kumea, gaztea, heldua? Ez dakit. Bale, epi. Xorbean dut. Biga, Fizikiteko, baina... Bai, diziari pez. Biga bat, osea, esan ez dilua. Biga bat. Pengo kumea. Bai. Ba, kumea. Esan pixkan azkarritek ikuste dugu. zaldikoa, Gaztia izango da, ezta? Zalditxe heldue bada, zaldikoa gaztia. ordotxa, Ordotxa. Ordotxa. Heldua. Zeldu da ordotxa. Abildotxa bezalako. Ordotxa, nik kumi pingo naben. astaina, Jesus. Asto gaztia izango da. Gaztia edo kumea, astuen zoze izango da. Gaztia da. Kumea ipingo? Bai. Teu pixkat azkarro aldatzeko. txita, kumea. Txitakumea. behorra, Behorra heldu edo. 17 segundo, aldaketarik, Beoka. Astaina igual gaztea. Igual bai. Astaina aldatu nahi deu. astaina aldatuko dugu, Gaztera. aldatu, gaztera, listo? Besterik, ez da denborarik? Vale. Ezien errezak, Jakin dezagun. Lekuaren arabera, nik esango dizut, seguru, etxetik nire aita binarrebak guztiak asmatu dituela. Antxe gongo da, tiraka. Esango nizuke, hemen bakotxaren jakinduriaren arabera izango da hau. Behorra, heldua dela diegu. Bai? Ecus ferus caballus, espezieko, emea ez da broma, Hala. Ez. Bueno, gustatu zaizu izena. Horixe zientifikoa eta behorra heldua, bai. Txita. Kumea, bai? Bai, hegaztien eta bereziki olioaren kume jaio berriari esaten diogu horrelaxe, txita. Txitxetxue. Eta tximu bat ere, bai. Txitxatxe. Txitxetxue, bai. Beoka. Gaztea. Bai?
Itzuzen behorra deitzeko gazteegia den zaldiari, ekus, ferus, kaballus, espezieko emeari, esan zaio, behoka. Behorra heldutan, behoka gaztetan, zaldia heldua, zaldikoa gaztea, zuzena da? Oso ondo. Trukakia. Logika horren arabera, zaldikoa esaten zaio, zaldi gazteari. Zozer aldatzekotan, biga bai, ez tekot idearik bez. Zedan. Bai, korrikena ez landatuko. Zaldia, astoa, pues, horrez daiteko. Biga, zerra biga bat. Tizki... Bai, ez dakigu ba hola nitxiko. Horrela utziko dugu, ez dugu aldaketarik egingo. Astaina, ze animalirekin lotuko zenukete? Astu egaz. Astuarekin. Leku aldatu dugu. Astaina, kumetik gaztera ekarri dugu, zuzena da? Heldura ekarri behar dugu genuen, aztakilloa da gaztea. Astaina eta ordotxa helduak eta biga behi gaztea. Libo eta Inigo, bi lehiakide gazte, sasoiko, zuek ere, 160 euro irabazi dituzue, lehenbiziko egunean, Segi horrelaxe. Etxekoek eskerrik asko horregatik arrean, plaza